Bai, bueno, lehenengo zatian bat erotzeko joan gara aldegeletara, beraz horre lortu dugu, gaina lehenengo zatiko azkenengo minutan izan da, 40 minutuan, ogerrez banago. Eta bueno, horrek eman digu konfiantza puntu bate bai, arnasa hartzeko aukera, eta bueno, eta gero bueltan egia da, 10 minutuan beste bi gol sartu dugula oso harin, partidua oso aurrez jarri zaigura aurpegiz, eta bueno, taldeak ondo kudatu du egoera hori bai, sendo ibilta atzean, balioarekin txukun, eta bueno, oso positibo egin duen lanagatik. Eta gainera, atea ikusi duzu, gaur. Bai, aurrekoan gozatu gara zitzaigun, bueno, orokorrean dugu zer gozatu gara izan zaigu, eta gaurkoan ia danak sartu da barrura, orduan, bueno, ez esango dugu, batzutan sartzen dira, beste batzutan ez, gaur sartu dira, oso eskertuta, horregaitik, eta lanean jarriko dugu gol gehiagoen bila. Horretarako garrantzi handia dauzka 3 puntu hauek. Bai, gauden egoeran egonda, azken 3 jardunaldietan sartuta, bete-betean, eta bueno, aurrean egonda, azkenean guretzako partidu guztiak, puntu guztiak berrezko dira, ez daukagu ezer galtzerik, beraz, oso garrantzitsuak, ematen digulako aukera datorren jarduran ere borrokan lehian jarraitzeko, eta gu ideia horrekin jungo gara aurrengo jardunalira, irabaztea, eta honek emango digu bentsate motivazio puntutxo hori. Eta, azkenian, denon pentsatzen ari garenez, hori, Atletik ezea Arerio nagusia, baina, Atletik B jaitzi egin du, eta horrela orain Arerio garrantzitsuena Osasuna beda, ezta? Bai, biak azken finean. Guk orain pentsatu dugu urrengoa Osasuna bedela, eta eurek garaitu behar ditugula, baina ez da gure eskutan. Eurek horretik dabiltza, eurek galdu behar dute, guk gure egin, eta gero, ematen baldin badira beste baldintza guztiak, edertu. Baina guk azkenan egin behar duguna. Eta urten, irabazi, eta gero baitzaron, ez dago gure esku. Beraz, guk gurera.